aterpetxian eta horra Bilbao, Pagasarri bera, ez dakit zehazki zetontorri izangoen, hori izangoa, kristona izea. Eta, gaurkoan, etorri bagara, ez da zuen nire petxoteak erakustearen, baizik eta, uda baino lehenago kainan eta ibile ginen hemendik. Ez da goratzen duzuen epic fail hura. Goratzen baduzue, edoko ikusi bazenuen, bazegoen bigarren aukera bat, nik azkenean espinoko kontu hori hartu nuen, eta desastre hutsa irten zen, eta gaurkoan bigarren aukera. Aukeratik joango naiz. Ugaorantzako, zoiorantzako bidea. Eta ez dakidana, ze onartere heltzea Zorrozatik izugarri kostatu zait, ja, azkenean uda bukaeran gaude eta hori gartzen da, gorputza bailduta daukat, ingileak eta guztiz izorratuta eta forma basuan, kontrako izan beharko luke, baina ez, lertuta nago. Eta ez dakit, bideo hori hartuta inpernuko aldatzori egingo dudan kamarakar arte edo zuzenean Ugaora joan eta handik Amurriar arteko bidea errepidetik egin. Gaur larun bata da, kriston egunaldia dago, eta suposatzen dut egotekotan hondartzarako edo kostarako bidea egongo dela kotxez beteta, ez barruraldeko. Hori igual probestuaz, bitu hori. Bitxu, no datorren hor, hori behi Mari Carmen. Conchita, pikutara, hoxe, ez dakidala oindik, esate izuet, Puesta del Silencio hori Pagasarri arte biziketarekin egitea, zelako zoramena, lertuta. Eta orduan hemen txeiak jandut nireiko ohiko barrita energetikoa, eta medik gutxira, hidratatu eta berriro ere biztartu eta ez dakigu, kamaran garantza edo zoiorantza, edo ugaorantza. Hala ba. Decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Zori gaiztoa protagonista, lo dijo un artista vasco. Hemen agurtzen zaizkigu iragana eta etorkizuna. Justo paloposte honetan, arantza, horrak gorantza, bidezidor txiki bat dago, hori da Fuente del Espinorako bidea. Motorra. Apa. Eta. Esaten nuenez, hortxe dago Fuente del Espinoko bidetxoa, hementxe, eta motorrak eta etorri diren lekutik, Ugaorantzako bidea, zoiora jaisten den bidea. Beraz, oraindik tartetxo bat erabakitzeko, zoio baino lehenago desbideratu behar gara, beraz, fortuna jainkosari utziko diogu kontua. Desbiderapen hori hartzen ez badu, despistatzen banaiz, eta zoiora arte jaisten banaiz, Ugaora zuzenean eta errepidetik jodiora. Laudiora. Eta, desbiderapena ikusten badut, 11:30 dira, 9:30 atea naiz, 2 ordu onarte, beste 2 ordu minimo ura igotzen, zoiora arte nik uste, Gaur gainera, uda osoko egunik beroena egingo du, Ze termometroak eta 37 eta ematen zuten, eta ni barruk alderantzanoa,
Ea, non bukatzen dugu gaur. Bueno, hortxe, Paso del Espino, eta beste puntatxo hori da Kamaraka. Eta gu, horko bagoada horretatik eta ego beharko ginateke, gero hortxe Kamarakaren beste aldean dagoen Laudiora jisteko. Keba, gaurkoa ez da izango egun hori, Hemen txalboan, zoio dugu, eta hemendik Ugaorako bidea hartuko dut, eta nazionaletik, lasai asko, zehar arte, Laudiora arte, eta ja, hemen, lehengo kuadrilla. Eta hor ja, zuzenian, Amurriora arte eta ea, Kadaguako jaiotzan egon ginen bezala, gaurkoan ea, Nerbiko jaiotzan egoten gean, hortxe Delika bertan. Venga, noa, hemen kuadrilla txadokat eta esan dute, tipo zoratuta dago. Bai, zoratuta dago. Bueno, generala Bilbao bestak izen bat. Ez toke txuranik, nahiz eta Kristoren eguna egin. Bueno, eatuta batian egiten deun. Eta Laudiora altzen gehan alik eta askarren, Hauxe doka txarra, Laudio eta Ugao tarteko ze honek. Venga, guatzen arantza, kotxiak, me cago en la mar. Bueno, Laudien jada, hemen Bigorri antzeko batetik, horre fabrikak eta dauden tokitik alboti pasatzen da, hemen daude Guardian eta Bidriala, eta orain aurkitzen dudan Amurriorantzako bidea, baina orain bai, parke lineal horretatik egingo dugu, kotxetatik salbu. Bueno, zenbaitzo kilometrotak gero, heldu gara parke linear hortara. Elixatxo arrarontan, fikatu bertzarete, Garbea kaletik etorri behar gara, eta justo Garbea zubila topatu bitartean. Eta hemen alboan, ohiko karteltxoa dugu. Otatzuko zubila ikusten dugu, ze polita den. Eta bueno, rekorrido guztia, hemen Txamurrio behian, eta gu Laudiotik hasiko gara, horrate. Esate itzuete, gero 13 kilometro edo dituzke orduinan arte, ez dakite. Ordu bat dira, kriston bera egiten du, epa. Eta gaurkoan agian beste epic fail bat. Baina bueno, hori, ordu bat dira edo ikusiko dugu.
Bueno, esente pollita, bidetxo hau. Eta, subitxoak eta ikusten duzuenez, oraintxe zubi konkortu hori utzi dugu atzean, Otazuko zubia, erdiaroko zubia, gehientxonak bezala. Eta, antzanez, hemen Luiaondon gaude, eta onarte heltzen ziren, garai batean Gaztelako zerbitzu militarra egitera zijoazten bizkaitarrak. Hementxe zegoen Malato arbola famatua, eta hemendik izen ziren pasao. Bizkaian jaiotako gazteak. Beraz, hemen erdibuelta hartu eta berriro ere euren etxeetara. Neroniez, Neronek beste asko bezala, papeltxoa sinatuta entregatu nuen gobernu militarrean, eta insumiso deklaratu ginen. Nire kasuan nintzen gartzera joan, baina, bueno. Hoitxe, gutzako, insumisuntzako, ez dakiztatik ez dugun hemen Luiaondon Malato arbolaren zea hortan halako festatxoren bat egiten noiz bait. Bueno, komentatuko dio kakitzateko jendiari, baina ez dantzik, animatuko direnik. Ja, zaharrantzean gaude guztiak eta. Bueno, hoitxe, Amurri erantza eta gainera haizea ere kontran, gaur ego haizea dugu eta temperaturak esan dugu izugarri igoko direla, eta hori haizearen gatik da. Bihar, printzipio segun hobea egingo du biziketarekin ibiltzeko, baina eguzkia nahi nuen, eta ez dauka pasentzia handirik. Beraz, gaur halaxe erabaki dut eta egin dut. Bueno, esaten nuen ez, Amurri heltzen gean, eta nik uste ja, den arduarekin, bertu utziko dugula. Indarrak ere eskaz, eta behin plana egin edo zonaldea ezagututa gero, beste hirugarren baten, a la tercera la vencida, heltzen gean behingoagatik Orduñara. Eta Orduña aipatu dugunez, hoixegatik zegoen hemen Malato arbola, Gaztelako errepidearen leku berberean edo zera gaudelako, Orduan, hemendik pasatzen ziren ez bakarrik merkantziak, eta ejertzituak ere behar zutenean. Eta, bueno, ze polita, Hortxe, Pico Fraile, Aurreko gunean, Antxe, egon ginen, Eta hane pixkinatxo baten, hori Pico Fraile, eta hortxe, bueno, justo ez deko izuzuk uste, baina Orduñako Virginaren zea kontoi dago. Hoi txarlazo edo ditzen da, ezta? Bai, ezta? Bueno, ni Pico Fraileekin geldituko naiz, han beste alboan Valle de Mena dao, eta, bueno, egun hartan esaten genuenentz, Artziniega oso hurbilan genuen, eta Orduña bera ere bai. Beraz, bueno, gaurko hemen Amurrion utziko dugu, eta hurrengo batera arte helduko gara Orduñara eta nerbiko jaiotza horretara. Eta ziurrenik, ezin dudan ez gehiago, hurrengo batean tren hartu Laudiora arte eta trampita hori egingo dugu. Eta ona zuzenean Amurriera eta gero beste bidetxo bat daukator menditartean eta auzoetatik joaten dena, 13 kilometro Orduñara arte, eta hori ere igo behar denez, hobe hola egitea. Así que, bueno, hurrengo batean azkenean, trilla da atera zaigu, Orduñarako bide hau, 3 kapitolotan zatitua, eta, bueno, gaurko bigarrenare